David Grazia naiz, Nafarroakoa naiz, Erriberako herri batekoa. Eta normalean gaztelaniaz hitz egiten dut. Nire lehen harremana euskararekin zen unibertsitatean. Betidanik euskara gustatzen zait, eta jakin-mina eduki dut euskara ikasteko. Eta Iruñean bizi nintzenean eta unibertsitatea ikasten ari nintzenean, erabaki nuen euskara ikasteko hizkuntza eskola batean. Eta esperientzia ona zen, baina egia da talde handiegia zenez ikastea pixkat zaila zen. Gero, Gipuzkoan bizi nintzenean eta gure bizitzako proiektua genituenean, hemen erabaki nuen klasera berriro joatea. Euskaltegi batera joan nintzen. Niretzat euskaltegira joatea esperientzia oso ona izan zen. Donostiako euskaltegi batera joan nintzen eta oso gustora nengoen. Talde txiki bat sortu genuen eta gero klaseak oso praktikoak ziren. Eta horregatik gero praktikatu ahal zenuen eta hori oso ondo dago. Nik erabaki nuen euskara ikasteko gustatzen zitzaidalako eta gero seme-alabeekin euskara ikasteko eta beraiekin hitz egin euskaraz. Klaseak utzi behar nituen, baina egia da nire inguruan eta nire etxean, nire bikotearekin eta seme-alabeekin euskaraz hitz egiten saiatzen naiz. Eta ikastolako inguruan eta gero lankideekin euskaldunak diren eta berdin, beste lagunekin euskaraz hitz egiten saiatzen ari naiz. Guraso elkartekin edo txakunenean ondo dago euskara praktikatzeko eta beldurrak kentzeko. Egia da niretzat ahobiz izatea zaila dela. Belarri prest izatea saiatzen ari naiz. Eta pixkanaka mantentzen dut euskara eta esfortzu handia da eta gero uste dut merezi da. Ereduak gara gure seme-alabentzat. Gu etxean euskara gurea sentitzen dugu eta horregatik nahi dugu seme-alabak euskaraz hitz egitea. Adibidez, euskara praktikatzeko niretzat ondo dago euskara ipuinak irakurtzea edo ikastolako abestiak dantzatzea edo abestea, eta ondo dago euskara hitz egiten. Baina uste dut garrantzitsua dela gero beste lekuetan, kaleetan, ikastolan, euskara hitz egiten berriro. Eta saiatzen ari gara, gutxienez gure familian, garrantzitsua da. Egunean zehar nire realitatea euskararekin da, etxean eta ikastolako inguruan normalean euskaraz hitz egiten saiatzen naiz, familiarekin, gero beste lagunekin.
eta gero lanean niretzat pizkat zaila da, eta gaztelaniaz hitz egiten dut orduan, pixkanaka, baina bi hizkuntzekin. Ikastolan ezagutu dugu aktibitate batzuk euskara praktikatzeko, adibidez Gurasolandia eta Trukelandia. Eta familia bezala egiten dugu. Niri asko gustatzen zait beste lekuetan euskara praktikatzeko. Guk beste familiei animatzen diegu euskarako aktibitateak egiteko. Adibidez Gurasolandia edo Trukelandia guretzat ondo daude, eta pixkanaka talde handiak egiteko eta euskara praktikatzeko gure seme alaberekin ikastola eta gero.